Bai, matrilineala hitza, izena erabiltzen dut, gure arbasoek aspaldi sortu zuen talde bat, eta talde hori zen amaren taldeko pertenentzia zuena. Orduan, gero horrek adierazten digu, amaren taldeko pertenentziak nahi duela esan, amaren aldetik datozen guztiak amaren etxean bizi zirela. Eta gero, joaten baldin bagea, zenide egitura, gure zenide egitura, hartzen balditugu izenak, izeba, osaba, loba, aitainarreba, amainarreba, neba, atzizkia daukate. Eta atzizki horrek adierazten digu, amaren taldeko pertenentzia zeukatela. Denak amaren etxean bizi zirela. Hori da arrazoia.